Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Elecberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elecberri. Ian Wore. pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Aizkolariak, Oier Narretxea eta Ibai Geretxea. Aizkolariak, prest! Nahi duzunean, 1, 2, 3! Bitartean, ikusten duzu, Jaione boletoak saltzen eta saltzen nahi da, buelta osoan zehar. Aizkolari da, berako botonean, baita Ibaiek ere txarra eman dio usu erik. Azaleko lanak irekitzen. Fisko, nahitzen dut nire ala Oier, baina nahi gire larte zeite dago egiteko. Usue, bigaren kortean. Berrio zago aizkolaria.
Zailene txukun ari da boleto saltzen. Horre, tomatika falta direnak, Joanik gano, sakiletik zorran ja, erortzeko puntu dugu, sake lagun ziozu favorez. Boleto horiek gainetik entzen, euro batean erran bezala. Jaione, agolta ekolo da gintzu. Zemen ez da, deus falta. Jo, hemen ez dute berrogei boleto bertzerik. Vale. Bi! Un euro boleto. Bera, baina kapata, baina da. Bertze behi, aitor. Seguro. Ez? Loteria baina da hau, Janari etxera, loteriak egin baki gutzen tokatzen da, pagatzea da, baina zer tokatzen da ez dakigu. Laugarren gortean daude eskolariak, bikoteak. Nerea, ze apostu duzue? Egin duzu apostua? 1.000 euro? 1.000 euro bizoteko, ez? Bakoitzak, ordu 4.000 joko. 4.000 euro jokoan hemen. Boleto guztiak erosteko baina baduzu orduan. Laugarren gorte honetan, bukatzea aldera guazi, urrengoan hasteko hortxe. Lan herriak egin dituzte Usu eta Ibaie, animo. Ondoko enborretara mugitu. Bertze lan herriak egiteko. Nerea, bera. Hortxe ba, Nereak laugarrena bukatu du. Animo batzuk ere ez da soberan izan, ez? Animo batzuk ematea. Venga, bien, animo. Vamos posible. Nahiko da. Hainbeste makina eta hainbeste historia, crossfita, hemen gana. Zendika.
hori itxalde pasa. Golpe dago Uxue. Hortxe, bukatu du bosgarrena. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Elegberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elegberri. Ian Ware. pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Denborrik handenean, gorterik handienean oratxe Ibai. Venga, Nerea. Golpe gutxi batzu duzu, venga. Hortxe ba.
Ibai, hori da kapoeira, Baina lanak bukatzeko gutxi falta dago, baina izteko edo. Bere azarte hartu. Zuek ez du txukurka nahi lehia bezian. Erak eutzi dio prest. Ibaiak bertzealdetik egiteko. Txarna basa. Azken aurreko korte horrekin bukatzeko. Bizkaiko gainean Ia zer hori bukatzen duten azken aurreko hau azken eborrera sartzeko Ea bukatu eta horrek egin dio azken korte hori Venga, ánimo! Hago zuen! Orain, ja denak azken. Azken txamba, azken golpen ez da beteta. Eta bukatuta Nerea eta Oierrek. Azkeneko gol horrekin. Vamos, venga.
Hortxe ba, intxora zorri, gustatu ditu, azken gauderak azken lanak. Beraz, bibikoten arreko bilotasunezko agurra. Lan txukuna egin dute lau aizkolariek. Ongi. Hemen hurbilan dugu gaurko omendua. Urtez urte, lehenbiziko sektorean lanean aritutako kidea, lanean aritutako herritarra, Araztarra bera, berez. Badakigu, herritar guztiengatik ezaguna, lehen sektorean aritzen diren emakumeen artean ezagunena izanen dena gure herrian, bere itxera zenbatetan joan garen gaztak erostera, berak ere estenatoki bat edo bertze goitu izan du lurraren eguneko sariak jasotzera, beraz, orain lehiaketatik kanpo, sarinik kanpo, baino omenaldia behar bezala, merezi bezala jasoko du Garmendiko Gordako Socorro Almandozek txalo handi bat beretzako aurteko Hazienda Ferian bere urtez urteko lana eskertu nahi dugu. Urtez urte lehen sektorean egin duen lana batik aurkezpen horietzik ez du behar Socorrok. Denako gehienek ezagutzen baitugu eta hortxe jaso Aitorreren eskutik kaiku oroigarri hori lan txukuna egiten duelako Garmendiko Gordara joanen den kaiku hori. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Elecberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elecberri. Ian Ware. pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.